Bueno, atzalde hon eta ongi etorri urtarrileko ohiko pleno honetara. Hasingo dugu. Kontxi mesedez. Gai zerrendako lehenengo puntua da abenduaren 19ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Baho batez, onartuta gehatzen da. Gai zerrendako bigarren puntua alkataren jakinarazpenak, ez daukazu ezer. Hirugarrena, Bergarako adineko personen kontseiluaren erreglamenduaren onarpena. Orain emango jonduke hasierako onarpena, 30 egunez jende aurra egongo litzeke eta ez balin badau inolako alegazio edo reklamaziorik, behin betirako onartuta ulertuko litzeke ondoren eta publikatu. Onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Ondo kontaudet, ez? 7 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Aurrera maite. Gubainiko ginuke gure abstentzearen azalpena emon. Landu den bileretan, hasiera-hasieratik azaldu dugu gure zalantza, ez? Ez dugu gaia garbi ikusten, garbi kontseiluaren beharra. Izan ere, Bergaran hirugarren adinekoarekin lotuta hainbat elkarte daude, elkarte erotalde, eta bakoitzak bere helburuekin sortu izan da, bere ibilbideak jorraitzen ditu, bai, eta nolabait autonomia propio batekin jarduten dute. Eta, hori horrela ulertzen dugu, egokia dela, alde batetik ulertzen dugu egokia izan lekiela elkargune edo topagune bat sortzea, bai, nolabait beraien ekintzak partekatu alizateko, ero beraiek ekitaldiak partekatu alizateko, baina, gai ezberdinak, partekatu, ero hausnarketak. Baina, bai, zalantzan ipintzen dugu, kontseilu honek, nolabait, talde bakoitzaren izaeran, noraino, edo bere autonomian, noraino baldintzatuko daben, edo, baldintzatu albadau, noski. Baina, horregatxikan gure abstentzioa saltzen dugu, eta martxan jartzen denean, ikusiko dugu, bere ibilbideak erakutsiko dozku noraino joaten dan, ero noraino iristen dan, eta funtzionamentuak erakutsiko dozku bai elkarte bakoitzak den implikazioa, eta, ikusiko dugu nolan funtzionatuko daben, baina hori, zalantzan ipintzen dugu, elkarte bakoitzaren izaera horrek nolan ustartuko daan kontseiluan. Baina, funtzionatzen hasten denean ikusiko dugu eta aurrera goitzen dugu. Horregatik bozkatu dugu hasten. Zentzu horretan, beste kontseilu batzutan daren eragileak badaukate ez, beraien funtzionamendu eta antolaketa, eta ez dugu pentsatzen jarduna baldintzatzen da bendik ez, kontseiluan bertan egotearren. Eta, bestalde, proposamena eta ondu da eragile desberdinekin batera. Orduan, printzipioz, kontseilua osatzen dugu, batetik badaukagu beste aldagai bat hor da, kartera mapak eskatzen dozku parte hartze eremuak sortzia, eta, iruditzen jaku kontseiluak eragileen jarduteko horretan, printzipioz beste kontseilu batzutan bezala ez leukela eragingo. Orduan, zuen kezka jasotzen dugu, baina, ez dugu partekatzen behintzat. Nik eitzuko nuke, eta uste dut martxan dien beste kontseilu batzutan bezala, honetan nolabait aniztasun horrek aporta hutzen da bela, ez? Eta aniztasun hori dela, zuzen eragile jartzen da bena kontseiluan, eta lanketarako aukera askoz zabalagoa egiten da bena, eta uste dut hori balioan jartzea tokatzen jakula. Berdintasun kontseilua badauka hori, eta nik uste dut parte hartzen daben eragile diferentiek asko aportatzen dutela mai horri, eta espero dugu honetan ala izatea. Alabe bai da, ez? Alakoak lehengo aldiz martxan jartzen denean, aurrera begira ikusten da, zenbateko emaitzak emoten txusten, zenbaterainoko aberasgarritasuna daukan mai horrek, edo aldaketa biharri dago, baina, hasiera baten behintzak ikustu dugu interesantia la martxan jartzea, kartera mapak hortara bideratzen gaitzu parte hartzean biharra maigainan jartzen da benian,
eta zentzu hortan ia lehenengo emaitzak ikusteko gogoz. Bai, bakarrik aipatzea erren, horra aipatu da pare bat aldiz, hori kontseioaz, beste kontsei batzuk, berdintasun kontseioa, nik uste dut desberdintasun batzuk badarela, eta aipatzearen ordezkari politikoak, batian ez daupa parte hartzen, bakarrik gobernuan dagoen ordezkari xakartzen dau parte, eta bestian ez, hori da proposatzen dana. Eta nik uste desberdintasun gehiago badarela, baina esan bezala, ikusiko dugu martxan hasten danean, ikusiko dugu noraino heltzen dan, eta, zeibilbide hartzen da den. Bestetikan, kartera mapa aipatu dozu, gisa da, hori egin beharra dela, baina, guk azpimarratzean dugu hori ordezkari politikoa, ordezkari politikoen egin beharra badala, eta udalarena egin beharra dela. Noski, herritxarrekin eta eragilekin parte hartuta, baina guk gure udalaren foruak errespetatuz, bertan belan inbiako dela, bai, besterik gabe. Aurra, Kontxi. Gai zerrendako laugarren puntua da ordainsariak handitzeko proposamena. Proposamena da estatuko aurrekontuen legeak dionari jarraituz 2,5% igotzea udalangilei. Eta udalbatza honek hartuta dauken erabakiei jarraituz igoera berdin aplikatuko litzaieke liberatutako udalkidei, gobernu zein oposiziokoei. Igoera hau onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. Bosgarrena, 2022ko laugarren hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa. Udala, Euskaltegia eta Mispirualde. Bialdu genizuen kontu hartzaileak prestatutako informazioa, eta da besterik gabe zuek jakitun izateko. Seigarrena, berankortasun eta ordaintzeko batazbesteko epeari buruzko informazioa. 2022ko laugarren epea, udal administrazioen fakturen erregistroa eta berankortasuna. Eta baita kontu hartzaileak informazioa prestauta, bidali zitzaizuen, da jakitun izateko da besterik gabe. Zazpigarrena, udal aurrekontuaren 16. kreditu aldaketa onartu emandako dekretuaren berri ematea. Dekretu hori alkateak eman zon, behin-behineko alkateak momentu hartan, abenduaren 27an, eta kreditu aldaketa horretan, alde batetik eta bestetik gehitzen da, 33.780 euro. Besterik gabe baita jakitun izateko. 8. Mugiment kiro txartelari buruzko hitzarmenaren onarpena. Herritarren batzordeak egin proposamena, hitzarmen berri hau lehen ere udala paseukan, berriro onartzeko, sinatuko litzateke Eusko Jaurlaritzarekin, eta proposamena da hitzarmena onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. Orain, eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen, beste bi gai aztertzea planteatzen zaizue. Bata, elkarkidetzako kuoten onarpena, ostiralean bialdu genizuen mezu bat, esaten gure akatsa izan zela, batzordeit pasautazion, baina guri astu intzitzaiun gaizarrendan sartzea. Eta gero gaur etikitaminatu dan ordenantza berri bat. Bergarako udaleko langile publiko izateko hautagaien prozesuetan bitarteko elektronikoen bidez harremanak izateko bete beharra arautzen dona. Bi gai horiek aztertzearen aldeko botoak, hau batez zaudetenez, banan-banan hasiko gineke. Lehenengoa, elkarkidetzako kuoten onarpena, elkarkidetzak kuota proposamena bialdi zizun, eta proposamena da onartzea. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. Gaizarrendaz kanpoko bigarren puntue, eta lehen esan dian bezala, ordenantza berri baten onarpena, langile publiko izateko tapen prozesuetan bitarteko elektronikoak erabiltzeko bete beharra
arautuz. Proposamena da, ordenantza hori onartzea, eta baita lehen konsilioak inesan dian bezala, berdin. 30 egunetan nengo litzeke erakusgai, eta ez balin badago inolako alegaziorik, behin betirako onartuta ulertuko litzeke. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. Eta orain azkena, eskara eta galderak. Besterik ez badago, bukatutzat emongo ginuke urtarrileko ohiko plenua.